No sé, por el resto no sé. Bueno, ba, eguerdi on guztioi, eskerrik asko hona gaur etortzeagaitik, Arabara, Gasteizira. Eta bueno, ba, gaur hemen alkartasun eguna ospatzen dugu, alderdiaren urteko egunik importantena, ekitaldirik importantena, eta aurten lelo moduan, hartu dugun hitzak, hartu ditugun hitzak, ba, bueno, gure omenaldi txikia, xumea, gure Manexeri. Horregatik lelo bada, hain gora, hain trebe, baina bueno, dakizuen modun, edo bueno, igual aurreratzen dizuet, gerorago egingo dugu sorpresatxo bat, abesti hau berriro gure kaleetan abesten. Baita ere, eskatu nahi nizuke lehenengo ariketa moduan, beroketa bezala egiteko, ba, txalo sorta potente bat, bero bat, ze ekitaldi honen atzean lan asko dago, jende askoren orduak, egunetan, asteetan, así que mesedez, para ir calentando ya los brazos por todo lo que vamos a tener que aplaudir, os pido un fuerte aplauso para todos los compañeros y compañeras, trabajadores, trabajadoras del partido, del Departamento de Antolakuntza y de Comunicación, por este día que han trabajado tanto por organizarlo. Mesedez, txalo bero bat. Zeren gaurko egunaren helburua oso erreza da. Dana egin da egun positibo bat egiteko, alaitzu, danok pozik egoteko, eta horregatik bakarrik eskatzen dizuegu gauzatxo bat, ondo pasa. Hitz egin, abestu, dantzan, edan, jan, eta horrela ospatuko dugu egun potente hau. Eta ja, hasiko gara ekitaldiarekin. Eta dakizuen modun, bueno, ba, programan danok dakizue nortzuk dira hizlariak, así que no voy a andar con muchos misterios a la hora de presentar a la gente. Y directamente paso a presentar ya a nuestra primera hizlari. Ella, conocida de sobra en Vitoria, representa muy bien los valores de la Erakunde Gazte Abertzaleak, que es a la que representa hoy aquí. Ella es compromiso, trabajo y un montón de futuro. Y sobre todo, a pesar de su bonita edad, mucha experiencia, y por eso, ¿quién mejor que Aitziber Salazar para hablar en nombre de Gazte Abertzaleak? Aitziber, como gran fan tuyo que soy, mesedez, etorri hona. Txalo bero. Bueno, eguerdi on eta eskerrik asko Iker hitz horiengatik. Gaurko egunean hemen Matzete plazan biltzen gara eta plaza hau arrazoi ezberdinengatik leku oso berezia da gasteiztarrontzat. Hemen gure hiriburuko bizitza gauzatu egin izan baita mendez mende eta bertan hiriko prokuradoreak bere biztanleen askatasunaren aldeko juramendua egiten zuen. Eta gazteok, egun ere, aldarrikapen ugari ditugu gure askatasunaren alde lan egiteko. Zeren gazteok, krisi garai honetan kaltetuenak izan gara. Gure bizitza modu independentean gauzatzeko oztopoak topatu izan baitugu egunero eta edonon. Lanpostuen prekarietatea, Etxebizitza duina eskuratzeko zailtasunak, eta zer esanik ez, hezkuntza duin bat izateko trabak. Ze ikasketak eta masterrak ez dira erraz lortzen, nahiz eta dirudienez unibertsitate batzuetan eta zenbait pertsonei horiek sarritan oparitu. Eta emakume gazteok bi aldiz zapalduak izan gara eta gara. Gazte guztiek pairatzen dituzten ezbeharretaz gain, baita emakumeak izatearenak ere. Gu egunero jaietan, gauetan, etxean, unibertsitatean, lanpostuetan, aske eta seguru izan nahi gara. Eraso sexistek ez dute lekurik gure gizartean. Aski da! Eta gazteok ere ez diogu gure herriko historiari uko egiten. Gasteiztar bezala, betidanik izan ditut martxoak 3ko ekintzak eta gertaerak gogoan. Badakizue, gertaera hauek ez dute ezta erreparaziorik ez justiziarik izan. Eta plaza honetatik metro batzutara, justo hor azpian, hurrengo hilabeteran lehenengo egunean, Macron eta Sánchez presidenteak bilduko dira, bertako museoa edo biktimen museoa irekitzeko. Baina indarkeria poliziaren biktimek ez dute lekurik izango. Memoria historikoan asko egin behar da oraindikan. Bai, bazen garaia Francoren gorpua hobitik ateratzeko, baina hori ez da nahikoa. Oraindik lan asko egin behar da arlo horretan. Baina noski, hori ez da lortuko frankismoa instituzioetatik at egon arte. Instituzio juridikoan bezalaxe, horixe bera euskal gazteriak hain ondo ezagutzen duena. Hemendik beraz, agur bero bat, Adur, Oihan, Iñaki, Aratz eta Jon Anderri. Entzun guzue, Altsasukoak aske! Eta elkartasuna da herrien arteko samintasuna. Hortaz, ezin ditugu ahaztu gure Kataluniako lagunak. Gure Esquerra Republicanako lagunek urtetako borroka iraunkorrarekin eraiki izan duten bide hori. Bakezaletasunetik, demokraziatik eta gizarte justuago bat jomuga izanik. Beraiek erakutsi digute guztiok norabide berdinean egitean horren garrantzia eta horrek daukan potentzialitatea. Eta guk ere badugu beraiengatik zer ikasi. Herri bakoitzaren prozesua ezberdina da bai, baina guztietan gakoa berdina da. Alderdikeriak eta interes pertsonalak albo batera uztea eta guztiaren aurretik herria jartzea. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Hitz politak, hitz oso politak. Bueno, aipatu behar dizuet, claro, hemen ikusten duzuen figura hauek, laukiak, kuboak edo direnak, Europatik ekarritako erakustaldi bat da. Bere izena da Imagination. Eta nik uste dut hemen, batez ere, bi daude guretzako oso importanteak, zeren Eusko Alkartasunaren printzipioak batzuk hemen oso ondo daude adieraztuak. Self-determination eta justizia soziala. Horregatik, aurrera jarraituko dugu. Y si os decía que era fan de Aitziber, pues ¿qué voy a deciros de Miren? Que soy todavía más fan. Porque Miren es una máquina. Y desde luego, con una candidata así, si Gasteiz fuera una empresa que cotiza en bolsa, yo el consejo que podría daros es que compréis acciones, porque con Miren y su equipo, la ciudad va para arriba. Además de Miren, tengo que reconocer que aprendo mucho. Hasta en su día aprendí cómo se sirve la leche que viene en los Tetabrics correctamente, pero bueno, eso luego os lo cuento. Y de Mirenekin be bai, ikasi dut nola berari gustatzen jako, filosofoak, idazleak eta halako pertsonak aipatzea, ezta? Horregatik me he tomado la licencia de coger un poema de Mario Benedetti, el poeta uruguayo, y lo he tuneado un poquito gaurko Gasteizko egoerari, ezta? El poema se llama Bienvenida y viene a decir algo así. Se me ocurre que vas a llegar distinta, no exactamente más linda, ni más fuerte, ni más dócil, ni más cauta, tan solo que vas a llegar distinta. Como si esta legislatura de concejal y parlamentaria te hubiera sorprendido a vos también. Quizá porque sabes cómo te piensa y te sabe Gasteiz. Después de todo, el cambio existe, aunque no lo encontraremos en las poses de Urtaran, ni sobre la xenofobia del PP, Ni bajo el no se sabe qué de dónde cómo del PSE. Yo cambio, tú cambias. ¿Y cómo necesitamos que Gasteiz cambie? Tu rostro es la vanguardia. Tal vez llega primero, porque lo veremos en los carteles, en la calle y en el estrado. No olvides que tu rostro nos mira como pueblo, sonríe y rabia, y canta como pueblo. Y eso te da una lumbre inapagable. Ahora no tenemos dudas, vas a llegar distinta y con señales, con nuevas, con hondura, con franqueza. Sé que vamos a quererte como alcaldesa, sé que vas a guiarnos con corazón y firmeza. Zuo guztiekin, Miren Larrion! Horrelako ongi etorri batekin nola ez naiz zuekin etxean bezala sentituko. Etxean bezala sentitzen naizen moduan, baita ere udaletxean, Iratxe eta Antzonekin eta Jabirekin. Horregatik izugarrizko ilusio eman dit gaur gonbidatua izana hemen hitz egiteko eta baita ere esan behar dut asko gustatu izan zaidala aukeratu duzuen leloa, hain gora, hain trebe izateko libre. Gustatu zait leloa ez bakarrik, guztiok abestu dugulako, ez bakarrik Manesengatik, ez bakarrik Urtzintzak mendian maite ditugulako. Baizik eta niretzat oso ondo azaltzen duelako ere une honetan non gauden, eta Eusko Alkartasunak ere egin duen aportazioa hemen egoteko. Ze goian gaude, eta egia da gure herria ibilbide hau egin du, ibilbide luzea egin duela gauden tokira ailegatzeko. Eta nik gogoratu nahi dut zeinek izan zuen trebezia, hain gora, hain trebe, abestiak esaten duen moduan. Ze gauza jakina da, Garaikoetxeak lehendakariak, dialogorako aliatuak aukeratzeko, oinarriak ezartzeko izan zuen trebetasun hori gabe, erremoduan ez ginatekeela hemen egongo. Yo tengo la suerte de estar sentada muy cerca de Pello en el Parlamento y muchas veces comentamos cosas y comentamos cómo el PNV de Urkullu no tiene ningún problema, ningún rubor en atribuirse méritos de las personas que estáis hoy aquí. Muchas veces también en los debates con Urkullu en tribuna, no me canso de decir que fue el lehendakari Garaikoetxea, con el que hoy contamos en Euskal Herria Bildu, el que asentó las bases, las estructuras de país. Siempre digo que las principales leyes, los principales avances, los hizo él, él creó esas instituciones. Osakidetza, la ley del euskera, la creación de ETB, la Ertzaintza. A él le debemos el concierto económico vasco, herramienta imprescindible para avanzar como país. Berak estatugintza eta naziogintza egiteko oinarriko tresnak abian jarri zituen. Eta esan behar bada ere, bere ondorengoek gutxi aukeratu dutela aurrera pausoak ematea bide horretan. Eta honekin hasi nahi nuen. Horrekin eta zuekin ere konpartitu nahi dut beste gauza bat. Eta da, nik baloratzen ditudan bi ezaugarriak bizitzako arlo guztietan, baina politikan ere. Bata, aitzindari izatea. Besteek ikusi eta ibili ez dituzten bideetatik abiatzea, arriskuak onartuz, baina beti aurrera eginez. Bestea, zabala izatea. Ezberdin pentsatzen dutenekin elkartzea eta gero eta gehiago izan, orduan eta hobeto egingo ditugulako, eta hori jakitea. Eta bi ezaugarri horiek dira Eusko Alkartasunarengandik gehien baloratzen ditudanak nik ere. Aitzindaria izaten, Garaikoetxea lehendakariaren ibilbidea dugu. Ez dizuet nik zuei azalduko bere balioa, ezta? Aitzindaria eta ausarta, bere printzipioak jarraitzeagatik, sinesten zuena defendatzeagatik, lehendakariak kargua utzi behar. Nik hori guztia orain aitortu eta omentu nahi dut. Eta nahi dut txalo handiak ere berari. Baina aitzindaria ere izan zen Eusko Alkartasuna EH Bilduren proiektuaren sorreran. Eta bide honetan, bigarren ezaugarriari ere garrantzia eman nahi diot. Eusko Alkartasuna y las personas que supieron ver el proyecto de lo que iba a ser Euskal Herria Bildu también fueron pioneras, porque estar hoy aquí nos llena de orgullo, es hasta cómodo, pero no ha sido fácil. Llegar aquí ha supuesto trabajo, momentos duros, decisiones difíciles. Porque lo fácil es no arriesgar, no molestar, no enfrentarse. Lo fácil es ir con la corriente. Pero si los que estuvieron aquí antes que nosotros hubieran hecho eso, si muchos de los que estáis hoy ahí no hubierais hecho eso, no estaríamos aquí. Yo no voy a deciros que es fácil, Yo vengo a recordaros que merece la pena. Y si no es fácil ser pioneros, muchas veces tampoco es fácil abrirse, tampoco es fácil trabajar con el diferente. Iker ha leído un poema de Mario Benedetti. A mí me gustan mucho los poemas y los cuentos, y también quiero contar un pequeño cuento que creo que refleja eso. Todos sabéis que durante la Edad de Hielo murieron muchísimos animales a cuenta del frío. Y los erizos, dándose cuenta de la situación, decidieron unirse y trabajar en equipo. De forma que si se juntaban, se abrigaban mutuamente. Pero ¿qué ocurría cuando se juntaban mucho? Que las espinas de unos pinchaban a los otros. Con lo cual también decidieron volver a alejarse. Pero así volvían a morir. O sea que tuvieron que hacer una elección. O aceptaban las espinas de sus compañeros o desaparecían de la tierra. Y con sabiduría decidieron volver a juntarse, trabajar en equipo. Y de esa manera aprendieron a convivir con esas pequeñas heridas que la relación muy cercana puede ocasionar, pero donde lo más importante es que gracias al calor del otro salimos para adelante. Y eso también es así. Porque la cercanía con el otro también provoca pequeñas heridas. Lo importante yo creo que es entender la importancia de estar juntos. Y yo creo que esos son los dos retos que tenemos por delante y que se corresponden con esas características, decían, que yo son las que más valoro en la vida y en la política. Capacidad de ser pionero, de ver el camino que los demás no ven, la capacidad de andar por ese camino que los demás no andan. Un camino que siempre tiene riesgos, riesgos que hay que aceptar, pero que va a ser siempre la única forma de ir para adelante. Y la segunda, la generosidad, la amplitud de miras para trabajar con los que piensan diferentes, para ampliar mayorías, porque cuantos más seamos, mejor podremos hacer las cosas, responderemos a más demandas, veremos más realidades. Esas dos características definen a Eusko Alkartasuna y son las que más valoro y las que más vamos a necesitar. Pioneros para ver lo que podía ser Euskal Herria Bildu. Y yo esa es la forma en que entiendo Euskal Herria Bildu. Y ayer me sentía especialmente orgullosa de Euskal Herria Bildu también en el trabajo en Rentería de Julen Mendoza. Creo que son lo que mejor ejemplifica esas características. El trabajo de reconocimiento de todos los sufrimientos de todas las víctimas y su acercamiento a todas ellas. Una mirada clara, porque el pasado no se puede reescribir. Pasó lo que pasó, hubo violencia, hubo víctimas y hubo separaciones. Lo que podemos escribir es el futuro. Y el trabajo de Julen Mendoza ha sido sincero, pionero y generoso. Pero es justo decir que ese movimiento también ha provocado la misma sinceridad y generosidad en otras personas, en víctimas y también en representantes de otras siglas. En paz y convivencia, yo estoy convencida de que ese es el camino. Un camino que además enlaza con la tradición de Eusko Alkartasuna. Y también creo que a nivel político ese es el camino. Gernikako estatutuan tresnak zeuden nazio bat egiteko, baina PNVk erabili zituen autonomia bat eraikitzeko. Ambiziorik gabe gora joateko leloan aipatzen den moduan. Trebetasuna izan zuen sare klientelarra osatzeko eta gauza kontrolpean mantentzeko, baina ez gora joateko herri moduan. Eta horregatik PNVk libre izateari bide horri utzi egin dio. Eta menpekotasunaren bidea aukeratu zuen. Eta hemen gaude, ia 40 urte beranduago, bidegurutze batean. Estatus berriaren aukera dago alde batetik, eta inora eramaten duen bidea bestetik. Baina guk ere badakigu beste gauza bat. Estatuan jasotzen diren tresnak ez badira garatzen, nazioa ez bada eraikitzen, gure ongizatea ez bada hobetzen, ez duela ezertarako balio. Y yo creo que es el momento de dar pasos adelante. No sé qué va a pasar con el estatus político, pero sé que si no desarrollamos las herramientas que tenemos a nuestro alcance, si no construimos una nación como está haciendo Cataluña, si no nos ocupamos de mejorar la situación material de los ciudadanos y ciudadanas, tampoco va a importar lo que diga el articulado del estatuto. Yo leía hoy en El País, y os animo a que lo miráis, un artículo en Economía diciendo que para el Estado y para toda Europa que necesitamos un nuevo contrato social. Y hacía referencia al contrato social que planteaba Rousseau. Y decía cómo el pacto económico alcanzado tras la Segunda Guerra Mundial en Occidente se ha roto. Se ha roto y la democracia depende de su refundación. Era muy bonito el artículo, es muy bonito, que bueno, yo animo a leerlo, porque hacía referencia a un tuit que lanzó un joven que se hizo viral y que se pregunta: ¿qué hicieron nuestros padres para comprar una casa a los 30 años? ¿Eran narcos o qué? Claro, la gran recesión que ha ocurrido ha profundizado ese desequilibrio que ya existía y ha introducido nuevas variables también en el modelo. Es un artículo muy interesante donde al final resumía las ideas de la siguiente forma, y lo leo textualmente. El objetivo del mismo, de este nuevo pacto, debería condensarse en la extensión de la democracia en una doble dirección. Ampliar el perímetro de quienes participan en tomar las decisiones, la ciudadanía político y civil, y extender el ámbito de decisión a los derechos económicos y sociales, ciudadanía económica, que determinan el bienestar del ciudadano. Yo he pensado que esto lo escribía Joaquín Estefanía, que aparte que cuando se dan cuenta que está defendiendo el camino que estamos tomando aquí en Cataluña, lo van a echar del país. Lo que suponía es básicamente lo que defendemos aquí, que es unas demandas democráticas. Lo que defendemos en esta reforma del estatus son demandas democráticas, aquellas demandas que la socialdemocracia y los democristianos firmaron hace tantos años. Y por eso no me resisto a comentar las palabras de ayer de Idoia Mendia. Porque cuando dice que no quiere repetir el error de Cataluña, que intentó cambiar la Constitución con una ley y hemos visto dónde acaba, no me puedo resistir. Porque que hable la señora Mendia de un partido, el Partido Socialista, que ha contribuido precisamente a que el problema en Cataluña vaya a más, esto no es de recibo. Su partido, el PSC, votó a favor del nuevo Estatuto de 2006 y su presidente, Zapatero, se comprometió a respetarlo, pero incumplieron esa promesa. Porque sigue hablando de encaje en la Constitución, pero no hacen nada para reformar esa Constitución. Llevan años hablando también de otro tipo de encaje, el federal, del que tampoco sabemos nada. Y hablan de que todos tenemos que sentirnos cómodos, pero no hacen nada porque nos sintamos cómodos todos aquellos que sabemos que no se están desarrollando nuestros derechos democráticos, civiles y sociales. Con lo cual hay que decirle ¿Qué han hecho por esa generación perdida? ¿Qué han hecho en todos estos años para que las demandas democráticas vayan para adelante? ¿Qué han hecho y qué van a hacer con las reformas laborales y sociales? No se puede seguir utilizando un veto por lo que no han conseguido con los votos. Y yo creo que hay que seguir diciendo que necesitamos un nuevo contrato social en el que nos encontremos cómodos todos, claro que sí, no solo unos pocos, no los de siempre, no unas élites de unos partidos, sino creo que todos. Y además creo que es una idea compartida en amplios sectores, desde luego, por toda la izquierda. Y ese es nuestro reto. Hay que empezar desde los pueblos y desde las ciudades, construir alianzas, construir lo que van a negarnos las élites de los partidos, pero lo que sabemos que es necesario. Necesitamos avances democráticos, más cosas, disponer de mayores derechos sociales y económicos para todos. Y otra vez no me vais a oír decir que es fácil, porque nada que merece la pena ha sido nunca fácil, pero sí que va a ser apasionante. Y para hacerlo además no necesitamos el permiso de nadie. Queremos una sociedad cohesionada, que se relacione entre sí, sin guetos ni segregaciones, ni en escuelas ni en barrios, y está en nuestra mano hacerlo. Y no nos van a famosidad ocasiones, desde las movilizaciones de Gure Esku Dago, a Euskaraldia, a las movilizaciones de pensionistas o del movimiento feminista y de los trabajadores. Así haremos una nación más justa. Tenemos que generar riqueza y tenemos que conseguir que se reparta de forma más justa. Hay que involucrarse en innovar y apoyar el conocimiento. No podemos seguir perdiendo trenes de I+D ni de la sociedad digital. Nos debe llevar esto también a nuevos planteamientos de las relaciones en las empresas. Las cooperativas fueron en su momento una innovación y tenemos que seguir innovando en esa capacidad de crear y repartir la riqueza. Pensar en los mayores y en los jóvenes, como nos ha dicho Aitziber. La precariedad en las condiciones laborales no permiten desarrollar proyectos vitales a toda una generación. Y yo me pregunto, en un mundo que tiene cada vez mayor riqueza, ¿no es lo más justo repartirla en lugar de acumularla? No vamos a seguir posponiendo lo justo, ser libres e iguales por intereses de corto alcance. Y yo os digo otra cosa. Cuando hablamos en estos términos, conectamos con otros, conectamos con muchísimas personas. Y siempre digo, si queremos representar a la sociedad, tenemos que ser parte de la sociedad. Quizás es el momento de aceptar que todos somos un poco esos erizos y que necesitamos el calor de los demás, aunque eso suponga unas pequeñas heridas. Y eso es lo que os propongo, actuar con esa valentía que os ha caracterizado para que seamos cada vez más personas, más voces. Así es como yo veo el futuro. El hecho de que yo esté hoy aquí hablando significa que no nos importa de dónde venimos, sino que nos importa a dónde vamos, porque eso es lo que nos une, a dónde vamos. Y ese es nuestro reto. Proiektu zabala sortzea, jende askorentzat, aldaketa nahi duten guztientzat edo guztiekin egingo dugu. Badakigu gehiengoa dela jende hori, horregatik erronka nagusia ahalik eta jende gehienarengana iristea da. Ez diot inori galdetzen nondik datorren, garrantzitsua da zerk elkartzen gaituen. Herritarrekin elkarrizketa proiekturik onena egiteko. Aitzindaria eta zabala izatea. Bi ezaugarri horiek dira Eusko Alkartasunarengandik gehien baloratzen ditudanak. Eta ezaugarriek horiek dira ere biharko Euskal Herria gaurtik eraikitzeko ditugun tresna nagusiak ere. EH Bildu ausarta eta gero eta jende eta ahots gehiago elkartzeko gai dena. Hori da gure etorkizuna. Hemen ikusten dudan hau da gure etorkizuna. Eusko Alkartasuna, eskerrik asko egin duzuenagatik eta batera egingo dugunagatik. Eskerrik asko. Orain, deskantzatzeko apur bet, dantzariak. Esan didate orain gitxira arte dantza hau bakarrik mutilek egiten zutela, así que aupa neskak, bravo zuek eta segi horrela. Komentatu dizuet lehen hau ere, hementxe dauzen figura hauek Europatik ekarritako erakustaldi bat dala. Ahaztu zait esatea, hemen dauzen kuadro guztiak, geroago edukiko duzue aukera hobeto ikusteko, eta danak daude liburu baten. Liburua hortxe dekogu salgai, baita ere ipini ditugu beste liburu eta beste oroigarri batzuk, gaurko eguna etxera eramateko souvenir bezala, ezta? Os decía que todas las imágenes que están en estos cubos que hoy tenemos aquí, que son parte de una exposición que viene de la ALE de Europa, es distinta imaginería, carteles de toda la lucha que hemos tenido los partidos que pertenecemos a la ALE, y están todos recogidos en un libro que tenemos hoy ahí a la venta, junto con otros souvenirs, recuerdos del partido. Eta ja aurrera jarraitzeko, orain gure idazkari nagusiaren txanda da. Ze esango dizuet, honek ez du behar inolako aurkezpenik, pero bueno, voy a aprovechar mi momento que estoy aquí para decir algo. Seguruenik, egun hauetan, asko, ia egunero ikusten duzue bera hedabideetan, autogobernu ponentziari hitz egiten eta beste gauzei buruz. Pero bueno, él luego nos va en su hitzaldi a dar más detalles. Pero sí quería aprovechar, ya que puedo presentar hoy a nuestro patroi a un día, a que comparta con nosotros este día su opinión y sobre todo recordaros que él no necesita presentación, que es bien conocido, zeren bera da langile nekaezina, konpromisoak hartzen eta betetzen ino baino hobeto dakiena, eta batez ere, eta hau danok eduki behar dugu oso argi, Eusko Alkartasunaren interesak beti, beti edozein. edo edozer gauzen gainetik defendatzen duen. Zuokin, Pello Urizar. Bueno, ongi etorri danok, Gasteizko Aihotz plaza eder eta polit honetara, historiaz karratuta dagoena, eta nik uste referente bat dela baita, bueno, euskal abertzaletasunaren historian, euskararen historian, detaile bat esango dizuet, Zeledon jaisten dan, urtero Zeledon jaisten denean, hau izaten da euskararen gunea, hor egoten da txosna bat, eta euskaltzale guztiak bertan egoten dira. Beraz, referentzia bat baita guretzako Gasteizen. Miren eta Aitziber entzun ditugu, nik uste dut erronka asko jarri dituztela mahai gainean, eta erronka horiek beti helburu berdina daukate. Euskal Herriko gizon eta emakume guztien beharrak nola bete gutxieneko duintasun bateaz. Ze aldaketa politiko egin erakunde eta toki behar dian toki guztietan gure Euskal Herriko emakume, gizon, haur, nagusi denak gutxieneko bizitza duin bat izan dezaten. Eta horretarako zalantzarik gabe aldaketa beharrezkoa dira. Aldaketa beharrezkoa dira. Aitziberrek markatu ditu batzuk, eta zalantzarik gabe, Gasteizen egonda, hurrengo aldaketan nabarmenena izan behar da, alkatetza aldaketa bat behar dugula, zeren eta Miren tokatzen zaigu izatea hurrengo alkate eta izango dela. Baina aldaketak. Miren, nik esango dizut, 2011ko hauteskundeetan Bermeon izan nintzen, da bertan, komentatu nion, Idurreri ez da alkate izango zela eta teila botako zuela, eta handik hilabete batzutara izan zen, Así que, ba, loteria ez zait tokatzen, baina ematen du horretan, esku eskerra badaukadala. Aldaketak egia da, egoera berriak, ekartzen dituztela, eta ezagutzen ditugu egoera berrien inguruan, edo egoera berrien aurrean beldurra daukaten jendea. Osea, egoera berriak etortzen direnean, jende kopuru bat beldurtuta izaten da, eta gaztelera esaten den moduan, ez da, virgencita que me quede esto, que me quede como estoy, lelo hori, gure inguruko jende askok erabiltzen du. Eta, normala da, eta ulergarri ere bada, zeren eta, badauzkagu ere inguruan aldaketak egonkortasunaren kontra bezala jartzen dituztenak, eta uste dutenak aurrera egin daitekela inongo aldaketarik gabe. Baina gu badakigu hori ezinezkoa dela. Ez da posible aldaketarik gabe aurrera egitea, eta are gehiago aldaketak ematen dira, beti ematen dira eta emango dira. Gakoa zer da? Aldaketak onerako eta txarrerako izango diren, eta gakoa izaten da txarrerako izan diren aldaketak normalean isilean egiten direla, normalean inongo aldarrikapen gabe edo inongo iragarpen gabe egiten direla. Ze aldaketak ematen dira. Hay formaciones políticas que en nombre de la estabilidad lo que verdaderamente buscan es que las personas nos volvamos conformistas. Lo que verdaderamente buscan es que asumamos que nuestro papel es meramente el de consumistas, sin poder plantear una alternativa, sin poder lanzar una crítica de lo que se está haciendo, que seamos meramente consumistas, aunque eso suponga en la práctica una renuncia de los derechos que tanto ha costado conquistar, una renuncia a ese trabajo que durante décadas las generaciones anteriores han hecho para que nosotros podamos disfrutar de unos derechos mínimos como ciudadanos y ciudadanas de este país. Porque eso es precisamente lo que ha pasado con esa crisis económica que algunos dicen que estamos superando, que ya hemos pasado. Esos que hablan de estabilidad son los que crearon el problema y se encargaron de que lo pagásemos entre todos y todas. Crearon una deuda privada imposible de cubrir por sus propios medios y se tuvo que cubrir con los fondos públicos. Fondos públicos que su gran mayoría han desaparecido. Fondos públicos que, según los estudios que salieron referente al rescate de los bancos, más del 80%, y más del 80% es aproximadamente el presupuesto que tiene el gobierno vasco en toda una legislatura, han desaparecido. Han desaparecido, lo que quiere decir que hay que recortarlos de educación, de sanidad, de empleo. Pero lo peor de todo es que esos que se encargan de decir que la estabilidad es, los cambios son contrarios a la estabilidad, que no hay crisis, son los que nos dicen que cuando llegan es porque son inevitables, que es algo cíclico, Que la economía funciona así, como si la economía fuese una fuerza de la naturaleza como la lluvia, algo a la que hay que asumir que viene y no nos queda más que conformarnos. Eta hori da Espainiar politiken menpean gelditzen zaigun etorkizun bakarra. Gutxiengoen eta gehiengoen arteko konfrontazioa dago, edota gutxiengoen interesak lehenesten dituzte gehiengoen beharren kontra. Eta eskubideei buruz hitz egiten dunean, Espainiako legediaren pean mantentzeak ekartzen du orain dauzkagun eskubide guztiak bertan behera gelditzea edo galtzeko arrisku hori. Eta eskubideez ari naizenean, eskubide sozial, politikoei, kulturalei, ekonomikoei eta nazio bezala dagozkigun eskubideez ere hitz egiten ari naiz. Kopuru soileko parametroetan planteatzen du Espainiak, afera hau. Hau da, beraiek gu baino gehiago dira, eta beraiek gu baino gehiago direnez, beraien markoan jokatu beharra daukagu, ezinbestean, eta beraiek hartzen dituzten neurri eta erabakiak onartu eta pairatzea tokatzen zaigu ezinbestean ere. Eta norbaitek pentsatu dezake agian, modu katastrofikoan hitz egiten ari naizela, eh? Pentsatu dezake, ez dela hain txarra guk pairatzen dugun egoera edo daukagun egoera, azken finean guk hemen autogobernu maila oso ona daukagu. Eta bai hemen kontzertu ekonomikoa eta bai Nafarroan konbenio ekonomikoa, hitzarmen ekonomikoa ere dauzkagu, eta horiek bermatzen dute, erabaki asko bertan hartu ahal izatea. Eta nik ez dut ukatuko autonomiak gauza positiborik ekarri duenik, edo eta kontzertu eta konbenio ekonomikoek balio izan digutela lehentasun batzuk guk gauk erabakitzeko, eta diferentzia bat markatzeko baita Espainiarekiko. Nik hori ez dut ukatuko, baina bai ukatuko dut Euskal Herria oasis bat denik, eta bai ukatuko dut, egun dauzkagun baliabideekin, egungo marko politikoak ematen dizkigun baliabideekin nahiko izango dugula etorkizuna bermatzeko. Hori bai ukatuko dut. Hori bai ukatuko dut, zeren eta ez da egia. Gogoratzen, 10 urte pasatik dira egia da, baina gogoratzen krisialdia baino lehenago mileurista terminoak ze esaten zigun? Nola ulertzen genuen mileurista deituriko pertsona bat? Ulertzen genuen bere bizitza proiektua aurrera eramateko gaitasunik ez zaukan pertsona bat bezala zen mileurista. Gaur egun, 10 urte geroago, pozik egon beharko ginateke, eskerrak eman beharko genuke lana izateagatik. Soilik lana izateagatik. Berdin da 1.000 euro edo gutxiago kobratuta. Hor dago, krisi, existitu ez den krisi horren, eta existitu ez den krisi horren ondorioetako bat. Orain dela 10 urte baino txarrago gaude, baina gaur egun eskerrak eman behar ditugu. Eta horrek hitz bakarra daka, prekarietatea. Prekarietatea da krisi ekonomikoaren ondorio nagusietako bat. Prekarietatea ez delako kontratu finkorik sinatzen. Prekarietatea lan baldintzetan ere hildakoak sortzen dituena. Duela 2 egun izan zen azkenengo hildakoa, langile hildakoa Ondarrun, eta jada 48 langile hildako daramazkagu Hego Euskal Herrian. Onartezina da. Onartezina da prekarietateagatik, onartezina da lan baldintzak azkarragaitik oraindik ere pertsonak hiltzea Euskal Herrian bere lanetara joaten diren bitartean. Prekarietatea hiltzailea da. Eta prekarietatea da baita jasotzen dugun soldatarekin bizitzea, ze eta soldata horiekin ez dago pentsio duinik jasotzerik. Eta gaur egun pentsiodunen egoera kaskarra bada, zer izango da etorkizunean? Ze pentsio mota izango dugu? Ze bizitza mota izango dute etorkizunean pentsiodunek? Mientras la legislación laboral, las pensiones, las reglas económicas, otras y tantas otras cuestiones que encorsetan nuestra capacidad de autogobierno, mientras esas decisiones se tomen en Madrid, tenemos que decirlo claro, no vamos a poder garantizar el bienestar de las mujeres y hombres de Euskal Herria. Y por eso tenemos claro que Euskal Herria necesita un cambio de calado, un cambio tanto político como socioeconómico, un cambio que nos permita actuar de igual a igual con el Estado español y que nos permita tener en nuestras manos todas y cada una de las competencias necesarias para poder garantizar los derechos tanto políticos, económicos, sociales y culturales de la ciudadanía vasca. Un cambio que necesita, por lo tanto, un marco jurídico-político nuevo, que no dependa de la voluntad de los gobernantes de turnos de Madrid, de turno en Madrid y que no dependa tampoco de la voluntad de los tribunales españoles. Y Eusko Alkartasuna está dispuesta a ello, está otra vez dispuesta a ello, porque estuvimos apostando por un marco nuevo también cuando gobernábamos en coalición con el lehendakari Ibarretxe, y lo estamos también actualmente siendo parte de Euskal Herria Bildu. Y hay que decir que hay condiciones suficientes para llevarlo adelante. Hay mayoría suficiente en los dos parlamentos, tanto en el Parlamento de Gasteiz como en el Parlamento de Iruña, para ahondar en el cambio necesario. Por eso, desde Euskal Herria Bildu estamos proponiendo clarísimamente un pacto con perspectiva de país. Un pacto que permita fijar ese nuevo marco jurídico político, que permita fijar ese marco para las siguientes décadas y que nos permita luego implementarlo en todas y cada una de las instituciones. Un pacto que está siendo posible en Nafarroa y que aspiramos a renovar con el resto de las fuerzas que entendemos que Nafarroa está por encima de Madrid. Pero ojo, tenemos que estar atentos porque mientras que algunos dicen que están dispuestos a renovar el gobierno del cambio, ya están amagando con la tentación de incluir al PSN en ese gobierno del cambio e incluso diría más, están amagando para sustituir a Euskal Herria Bildu por el PSN. Y desde luego ese PSN es tan o más régimen como UPN y el PP. Por lo tanto, tenemos que tener claro que con el PSN no hay recorrido hoy día. Y no creo que se nos pueda reprochar a nosotros que tengamos prejuicios contra el PSN, porque fuimos los primeros, Eusko Alkartasuna fue la primera fuerza política que apostó por hacer un cambio con ellos. Lo intentamos. No tenemos prejuicios, pero sí tenemos memoria. Y la memoria nos recuerda qué fue las consecuencias del gobierno Tano y qué es lo que ha sido de las promesas del cambio cada vez que ese cambio ha estado en manos del PSN. En Nafarroa estamos demostrando que cuando hay compromiso los cambios son posibles. Y eso es también lo que nosotros ponemos encima de la mesa para la comunidad autónoma vasca. Compromiso. Benetan, ezin dugulako ulertu nola den posible Nafarroan aldaketa errealitate izatea, eta hemen ez. Nola ulergaitz egiten zaigun, autogobernu ponentzian adibidez, EAJk eta PSEk herri ikuspegi guztiz desberdina azaltzea, baina ez izatea inongo arazorik gero gobernuen batera egoteko. Gobernua ez da ba, azken finean helburu politikoak egikaritzea eta helburuak ez dira ba ikuspegiaren arabera finkatzen. Ba niretzako ez da logikoa herri ikuspegi desberdinak dituzten bi talde politikok, hain desberdinak dituztenak, horrelako lasaitasunez gobernatzea, beti ere helburua partxeo soil bat ez bada behintzat. Eta ulertu dezaket zenbakiak ematen ez dutenean, azken finean zure helburu propioak jaitsi behar izatea, edo eta erdibideko helburu batzuk planteatzea. Baina asuntoa da hemen hemen zenbakiak ematen dutela. Hemen zenbakiak ematen dute. Hemen aldaketarako kopurua ziurtatua dago. Hemen aldaketa egin daiteke. Edo eta helburua beste bada. Agian helburua izan daiteke gehiegi molestatuko ez duen bazkide ahul bat izatea eta horrela boterean mantentzea. Hori izan daiteke. Horretan gu ez gaituzte edukiko argi izan ditzatela. Baina horrela bada, gogoratu beharko diegu jada Gasteizen gaudenez, eta hemen dauzkagu hiru testigu edo hiru eragile kasu haretakoa, gogoratu beharko diogu EAJ-ari, beraien bazkide den PSN-engatik izan balitz, ez zutela alkatetza izango. Gogoratu beharko diegu, EAJk alkatetza EH Bilduren erabakiz daukala. Eta EH Bilduren erabakiz ez kromo truke soil baten, soil bat egitearren. Ez, EH Bilduk herri ikuspegia lehenetsi zuelako. Eta hori da orain ere mahai gainean jartzen duguna. Zeren eta horretan ari gara Nafarroan eta legebiltzarreko ponentzian ere. Herri ikuspegia ipini, herri ikuspegia lehenetsi eta horren baitan akordioak bilatzera. Horretan ari gara herri mailako itun bat proposatzen dugunean, eta esango dugu konpromiso hori mantentzeko inongo arazorik ez daukagula. Ez daukagu, guri bertigoak ez digu joko aurrekontuak onartu eta gobernuan sartu behar bagara. Ez dugu inongo arazorik izango, baina lehenetsiz itun politikoak den behar dela, herri ikuspegiarekin egindako itun politiko bat egon behar dela lehenetsiz. Zeren iraganean ere izan zen, posible, iraganean izan ziran orain mahai gainean jartzen ditugun akordioak posible. Askoz garai latzagoetan esan behar dut. 20 urte bete ditu aste honetan bertan Lizarra Garazi akordioak. Eta akordioaren ondorioz posible izan zen EAJ, EA eta Euskal Herritarrek artean sinatutako legealdi akordio posible izan zen jaurlaritzaren bidea zuzentzeko edo bideratzeko akordio politiko bat egitea. Eta gaur egun beste egoera batetan gaude. Biolentzia ez da ja traba bat, biolentzia ez da existitzen. Denok asumitua daukagu helburuak lortzeko bide bakarra, bide politikoak eta demokratikoak izango dira. Beraz, non dago arazoa? Non dago arazoa? Zenbakiek ematen dute. Gakoa borondate politikoan dago. Gakoa borondate politiko soilean dago. Iraganean posible izan bazen biolentzia zegoenean eta gaur egun Nafarroan posible bada, egitea edo ez egitea borondate politiko hutsean dago. Ez dago besterik. Transversalidad es la palabra de moda últimamente. Transversalidad parece ser que es la condición indispensable para que en este país se pueda avanzar. Y yo os pregunto, ¿acaso un acuerdo Euskal Herria Bildu PNV no es transversal? ¿O es que la única condición para que algo se pueda denominar transversal es que el acuerdo se tenga que dar entre las fuerzas políticas que reconocemos el derecho a decidir y entre las que no lo reconocen? ¿Es que la única condición tiene que ser que el acuerdo político se tenga que dar entre los que creemos que Euskal Herria es una nación y entre los que no la creen? Lo decimos claramente, tenemos conceptos muy diferentes de lo que tiene que ser Euskal Herria respecto al PNV, tanto en lo territorial como en lo social. ¿O creéis que la apuesta del RGI salió de Sabin Etxea? La apuesta del RGI salió a pesar del PNV, aunque ahora se quieran adjudicar la paternidad del mismo. Si no, preguntarle a Manolo Vigo los comentarios, los reproches, todo lo que tuvo que oír de boca de los representantes del PNV cuando le tocaba negociar el RGI dentro del gobierno vasco. ¿Que ampliar la base es positivo? Claro, incrementar los apoyos para cualquier proyecto es positivo. Y más positivo es todavía si el acuerdo llega entre los diferentes. En eso coincido al 100% con Miren, porque entre otras cosas es la base de Euskal Herria Bildu. Y desde luego a nosotros no nos van a poder preguntar a ver si hacemos una apuesta por ampliar bases, por ampliar acuerdos, porque es la característica principal que tiene Eusko Alkartasuna desde que nació. Llevamos todo nuestro recorrido trabajando en pos de las alianzas. Pero sumar no tiene por qué implicar renunciar a los principios básicos. Sumar es bueno, pero desde luego no si nos obliga a renunciar al derecho a decidir o al reconocimiento de nuestra nación como sujeto político. ¿O creéis que sacar adelante, llevar la gestión del gobierno del cambio en Nafarroa no ha supuesto cesiones? ¿O que el acuerdo de bases para el nuevo estatus político se ha hecho también sin ceder? Ha habido cesiones, claro que ha habido cesiones, pero no hemos cedido en nuestros principios y tampoco lo vamos a hacer en el futuro. Zeren eta Eusko Alkartasunan badakigu zer den desberdinen arteko lankidetza bultzatzea. Eta badauzkagu adibideak iraganekoak lankidetza horren bitartez aurrerapausoak ematen diana. 1996an lortu genuen, ohiko organo iraunkorra onartzea Nafarroako parlamentuan eta jaurlaritzan, eta hori izan zen Eusko Alkartasuna alde bietan zegoelako. 2004an lortu genuen baita Euskadiko Erkidegoan estatut politikoa, gero Ibarretxe plana deiturikoa izan zena ere onartzea. Eta hori ere Eusko Alkartasuna bertan egon zelako zen. Eta zalantzarik gabe, esan dizuedan bezala, Euskal Herria Bildu posible da aniztasuna, desberdinen arteko akordioa eta lankidetza ematen delako. Eta hor ere Eusko Alkartasuna dago. Ekimen guzti horietan, danetan, lehenetsi dugu irakurketa nazionala, herri mailako irakurketa eta horren ondorioz heldu dira gero akordio politikoak. Eta orain ere formula berdina planteatzen ari gara EAJ-ari. Berdina, nazio ikuspegia barneratuko duen akordio politikoa da herri honek behar duena. Eta akordio politiko horren ondorioz etorriko dira legealdi akordioak, edota gobernu akordioak. Etorriko dira aurrekontuen babesak, eta etorriko dira politika konkretuen egikaritzeak. Ez dago inongo arazorik, baina akordio politiko hori aurretik egon behar da. Zeren eta lehen esan dudan bezala, akordio politikoa egingarria bada Nafarroan, eta erkidego honetan ere iraganean izan bazen, Zergaitik ez da posible gaur egun? Norbaitek esan beharko du, baina desde luego erantzuten duenak ez du izango ikuspegia Euskal Herriaren baitan kokatua. Ez du izango Euskal Herriko herri bezalako etorkizunean kokatua. Lagunok, bukatzen dut. Aldaketaren alde lanean jarraitzea tokatzen zaigu. Oraindik lan asko daukagulako egiteko. Eta ikasturte honetan aukera ezin paregabea izango dugu, zeren hauteskundeak dauzkagu, udal eta foru hauteskundeak, eta gure helburua izan behar da ahalik eta erakundeen gehienetara heltzea, erakunde horiek aldaketaren zerbitzura jartzeko ere. Lanean jarraitu behar dugu, atzera bueltarik izango ez duen egoera bat lortu arte. Lortu arte, hori delako ere gure leloetako bat. Lortu arte, etsi gabe aurrera. Gu ez gara izango, esango dieguna hurrengoko belaunaldikoei, gu ez, baina zuek bai Euskadi libre baten biziko zarete. Guk ez dugu hori esango. Guk Euskal Herria libre bat lortuko dugu. Euskal Herria aske bat eta justizia sozialean oinarritutakoa. Gure konpromisoa hori da. Esfortzu guztiak horretan jarriko ditugu. Eta bere egunean esango nuen bezala, lortu arte ez dugu etsiko. Gora Euskal Herria askatuta! Bueno, ja, bukatzeko, hasieran esan dudan moduan, ekitaldiko sorpresa. Proposamen bat daukagu zuontzat, gaurko lelo zela eta, Urtxintza abestia danon artean dantzatzea mesedez. Abestia, ez esan dut? Dantzatzea, bueno, gero dantzatu, ze gero dantzaria dauz, baina bueno. La intención es que entre todos y todas cantemos y esto es, pues, la parte que es más dinámica. Así que, mesedez, letra uste dut aulkian daukazuela, eh? Así que, ¿quién se atreve con las primeras voces? Iria, bai, ba, venga, mesedez, danon artean. Zendako ez diren erortzen lurrera, nik ere nahi nuke izan urtxintxa bezala. Hain gora, hain trebe, izaiteko libre, nik ere nahi nuke izan urtxintxa bezala. Hain gora, hain trebe, izaiteko libre. Urtxintxak oihanian, zintzilik, buruz behera buztanetik. Zuk erradazu ama, zendako ez duten buruko minik. Nik ere nahi nuke izan urtxintxa bezala. Hain gora, hain trebe, izaiteko libre. Nik ere nahi nuke izan urtxintxa bezala. Hain gora, hain trebe, izateko libre. Urtxintxak oihanian, garruskaz, neguko bildu intzaurrekin. Zuk erradazu ama, zendako ez dezaketan egin berdin. Nik ere nahi nuke izan urtxintxa bezala. Hain gora, hain trebe, izateko libre. Nik ere nahi nuke izan urtxintxa bezala. Hain gora, hain trebe, izateko libre. Bueno, bueno, bueno. Eta orain ja, bai, bukatzeko, eta mesedez, ia orain danok bai parte hartzen dugu, fandangoa eta arin-arin. Txalo bero bat, mesedez.